¿Qué va? ¿Qué va? Es. De usted horre gertatu dira bi gauza. Batetikan ezker abertzaleak edo bildu orain bi urte ospatutako hauteskundeietan izugarrizko emaitza lortu zitu. Eta lehendikan edo ordura arte zeuzkan lanaz aparte etorri zitzaion ba, instituzio ezberdinetako ardura politiko nagusia, ez kudeaketarena. Da nik uste etor galdu dala ezker abertzalea. Ne ustez, nagusitasuna daukazun neurrean, ba, kudeatu berrezu, udaletxe bat, edo kasuan diputazioa. Baina ezker abertzaleak kasuan diputazioan nik uste gehiengo batzuk gauzatzen saiatu behartzela. Ez du balio esatea, oita bi eta ditut, ik amalau dauzkak, eta pelota partidua bezala, ba, oita bi amalau eta hau bukatuek. Ez baino, ik gehiengoa behar ditu gauzak ateatzeko. Da horretan nik uste despistatuta ibili dela, hasiera baten. Gero, garai bateko inposizio bideak eta tikoiek ez dira desagertu. Eta horretaz nik uste jabetu behar duela ezker abertzaleak. Zatik, Gipuzkoan zehar zabaldu den belainua da toki guztietara iritsi dana da Bilduk albaldi madu ba, inposatu ingo duela. Daukan idea. Berdin da zaborren inguruan, peajen inguruan edo dana delakoen inguruan. Eta hori bide txarra da. Eta PNVek, guri PSOEk eta PPek eskaintzen ziguten pakto bat Bilduren aurka. Eta esan, ez, herritarren gehiengoak Bilduri eman dio gidaritza, ba, Bilduri dagokio kudeaketaren ardura. Bi urte pasa dira. Bueno, ni ez da izango hemen gaitasun falta dagoenik. Zatik hemen udaletxe bat edo diputazio bat o jaurlaritza emateko alderri politiko guztiek izate dituzte bere giza baliabideak, gizon emakume. Baina Bilduri gainezkain dio. Eta kontrako estarria sartu zaio kudeaketaren ardura, ne ustez.